Grebalariak azke plataformak agerraldia egin du gaur, mobilizazio sozialen kontrako jazarpen eta errepresioa areagotzea salatuz. Batez ere greba orokorraren testuinguruan. Deustu, Gernika, Gasteizko, Iruñerriko, Lizarrako, Balmasedako eta Bilboko auzipetuen zenide eta lagunak, azken greba egunean egondako istilu ezberdinetan auzipetutako gazteekin elkartasuna adierazi dute. Bestetik, ez dela kasualitatea greba orokor baten atarian, mugimendu sozialetako kideen kontrako erasoak izatea salatu dute. Azken greba orokorraren aurretik, Gernikako pikete baten kontrako epaiketa egin zen. 72 urteko espetxe zigorra eskatzen duten, azkenean absolutuak izan ziren 18 pertsonarentzat. Halaber, greba baino egun batzuk lehenago, ertzainak Imanol González gaztea atxilotu zuen Balmasedan. Sindikatuen aurreko deialdian gertatutako eraso bat leporatuz. Greba guztien ondoren, grebalari asko atxilotuak izan dira, hainbat delitu leporaturik. Suban Nafarreteren kasua gogora ekarri dute, martxoaren 29ko greban oso eraso bortitzak jasan zuen, eta orain bera dago inputatua. Maiatzaren 29ko greba orokorrean Bilboko epaitegian parean egondako istiluak direla eta fiskalak 14 urteko kartzela zigorra eskatu die 3 gazteentzat. Haien errugabetasuna aldarrikatu eta kasua artxibatzea eskatu dute. Grebalariak azke ekinbidea abian jarriko duela iragarri dute, pagaburu gisa erabiltzen ari direlako gazte hauek. Esan dute alderdi politikoen, sindikatuen eta eragile sozialen elkartasuna eskatuko dutela. Mobilizazio sozialen kontrako errepresioan beste urratz bat delako hau. Azkeneik, osteguneko greba orokorrean parte hartzera dei egin dute, eskubide sozial eta laboral duinak bermatuko dituen gutun sozialaren defentsan.